Kaixo, jarraian From Waste to Save Water izeneko proiektuaren emaitzak aurkeztuko ditut. Proiektu hau lanbide ziketako zailburu finantzatu du. Lan honen garapenean, jesuitak politeknikoko birakaslek parte hartu dugu, naiz eta gaur tamalez nire lankidea bertaratu ahal izan ez den. Lana ikastetxean burutzeaz gain, zenbait enpresekin eta EHUko bi ikerketa taldeen lankidetzarekin batera eginda. Urrengoa da aurkezpen honetan jarraituko dudan gidoia proiektuaren sarrera eta helburuekin hasi, proiektuaren beraren garapenaren nondik norakoak zehaztu eta lortutako emaitzekin jarraituko dut. Ondoren, lanetik ateratako ondorio, zailtasun eta urrengo pausuen proposamena egingo da. Eskuratutako ezagutzen transferentzia ekintzekin bukatuko dut. Proiektuaren helburu nagusiak hiru dira. Lehena, enpresa baten jardueratik eratorritako ondakin bat baliatzea lehen gisa, ura erabilia lizateko. Ondakin hori, irudian ageri den irineko zizarearen tenebrio molitor zizarearen exoeskeletoa da. Insek label enpresa ornitzaileak zizare honen aztegia du, eta zizarearen bizi zikloan zehar zenbait azalberritze ziklo igarotzen ditu. Azalberritzetik askatutako exoeskeletoa da, erabiliko dudan ondakina. Bigarren helburua exoeskeleto horretatik abiatuta, kitosanoa erauzi eta ezken honekin aplikazio ugarirentzako formulazioak garatzea da. Hirugarren helburua, aipatutako formulazio horiek abia puntu hartuta urkutsatuen bioerremediazioa burutzea da. Dagoeneko aipatu bezala, gure lehen gaiaren hornikuntza inzeklabel enpresaren eskutik bideratu da, zeinak zizare izoeskeletoak eman dizkigu. Era berean, zenbait enpresa kolaboratzeria izenditugu bidelagun gehien bat aholkularitza teknikoa emanaz. Faes Pharma, Indu Metal Recycling, Protein Mat, Gaiker Fundazioa eta EHUko Biomat eta Kimika Makromolekularreko ikerketa taldeak. Proiektuaren garapenari dagokionez, Irineko zizarearen exoeskeletotik abiatuta kitina erauzi eta ondoren ura kitosano bihurtu dugu. Horretarako jarretutako prozedura kimikoa izan da. Non lehenik, eso eskeletoa desmineralizatzen da azido kloridrikoa erabiliz. Eta ondoren, proteinak ezabatzen diren sodio hidroksidoaren bidez irurogetamar gradutan. Bi pausoen artean beharrezkoa da lagina iragazi eta neutraltasunera eramatea. Bukatzeko, berriz ere sodio hidroksidoa erabiliz, kitinatik kitosanoa lortzen da, desazetilazioz. Bekoaldean aldean ageri diren irudiek ezkerrean kitinaren eta eskuinean kitosanoaren spektro infragorriak erakusten dituzte. Teknika hau erabilia izan da gure maitzak balioztatzeko. Jasotako espektroak astertuz, kitina eta kitosanoaren surgapen seinale adierazgarrienak identifikatuz. Behin kitosanoa erauzita, hainbat formulazio ezberdin garatu ditugu. Elburu diren aplikazioetarako egokina zein izan zitekeen ikuste aldera. Irudian adierazi bezala, formulazio hauek zuntzak, perlak, filmak eta hidrogeleak izan dira. Hauen garapenerako argitalpen bibliografikoetan eta gure kolaboratzaileek iradokitako prozeduretan oinarritu gara. Esan bezala, proiektuaren helburuetako bat kitosanoa urkutsatuen bioerremedioaziorako erabiltzea da. Kutsatzaile ezberdinen laginak laborategian bertan sortu ditugu. Hauek metalastunak, farmakoak, ADNA eta koipeta olioak izan dira. Laginen diseinurako enpresa kolaboratzaileen aholkularitza izan dugu. Bereziki zein metalastun aztertzeko orduan, non indu metal recycling enpresaren aholkuak jaso ditugu. Eta farmakoen kasuan ere, horretarako faes farmaren laguntza jaso dugu. ADN eta koipe eta olioen laginen prestakuntzarako bibliografian oinarritu gara aurkeztutako eskeman lagin bakoitzaren karakterizazioa burutzeko teknikak ageri dira. Tartean, absortzio atomikoko espektroskopia, espektroskopia ultramore ikusgaia, erauzketa metodo, metodologiak eta gravimetria. Aipatu beharra dago, ADN laginen kasuan, azido nukleikoak lortzeko ADN genomikoa purifikatu zela giza odo lagin batetik abiatuta, eta ADN plasmidikoa bakteria askuntza batetik isolatu zela. Behin kitosano formulazioak eta urlaginak prestizanik, kitosanoak bidratutako kutsatzaileen atxikipen saiakerak burutu genituen. Filmekin abiatu ginen, ADN edun laginekin lan egiten. Zoritxarrez, sortutako filmak iragazgaitzak dira, eta naiz eta lusaroan hauen garapenean lan egin, ezin izan ditugu proiektuan aurrerago erabili. Irudian ikus daiteken bezala ur laginak zen helburua. Filmen zehar ADN molekulen atxikipena gerta ziteken ala ez aztertzeko. Iragazpen saiakera pompa bide zutxean egiten ahele gindu arren ADN edun urlaginek ezituzten filmak zeharkatu eta ez genuen bat ere volumen iragazirik lortu. Bigarren tratamendu mota ostera osora bilgarria suertatu egun. Hau koagulazio eta flokulazioa izan zen. Saiakera huetan erabilitako kitosan olaginak larbetatik erauzitakoak, komertziala eta eso eskeleto gordin baetua izan ziren. Koagulazio eta fokulazio saiakeren emaitzak ikus daitezke hemen. Grafiko bakoitzean bi irudikatpen ezberdin ageri dira. Metalastun bakoitzaren zako batetik lerroz erabilitako laginen arabera atxiketutako metalaren portzen daia. Bestetik barrabidez, kasuan kasuko metalaren kopurua milioiko partetan, PPM-etan adierazita. Kobraren kasuan, larben gandik erauzitako kitosanoak oso atxikipen maila altua erakutsi zuen, ala izan zen kitosano komertzialarekin ere. Berdin hemen zink eta kadmioarekin egindako zaiak eretan. Emaitzik harrigarriena izan zen eksoeskeleto iragaziak zuzenean erakutsi zuen atxikipen maila zink eta kadmioarekin. Bi metalauen kasuan, kitosano komertzialaren atxikipen, atxikipen gaitasuna gaindituz. Exoeskeleto iragaziarekin jarraituz, beruna ere, era eraginkorrean atxikitzeko gaitasuna erakutsi zuen. Jakina, proiektuan zehar, zailtasun batzuk ere aurkitu ditu. Alanola. Aurretik aipatu bezala, kitosanoan oinarritutako filmak iragazgaitzak izatea. Kitina eta kitosanoa lortzeko bidean burutu beharreko iragazpen denbora luzeak horrek asko moteldu du esperimentazio lana. Kitosanoan oinarritutako formulazio berrien sintesirako prozedura urriak. Kitosano komertziala disolbatzeko denbora luzea berriz ere denbora mugatu digun faktorea izan dugu hau. Larbetatik lortutako kitosanoak komertzialarekiko portaera ezberdina erakustea. Emaitzen atalean adierazi bezala, larben gandik erauzitako kitosanoak eta kitosano komertzialak ez dute izaera bera erakutsi, guk espero genuenaren kontra. Proiektuaren ondorioak hauek dira. Larbetatik erauzita kitosanoa gai da zeinbait metalastun, alanola, kromoa, nikela eta kobrea atxiki eta hortaz kutsatutako uretatik ezabatzeko. Ikusi da, larben exoeskeleto baetuak zuzenean gaitasuna duela zenbait metalen atxikimendurako. Urkutsatuen bioremediazirako erabilgarriak izan daitezkeen kitosanoan oinarritutako zenbait formulazio garatu dira. Ala nola filmak, hidrogelak eta bereizketa prozesuetara bideratutako zutabentzako matrizeak. Emango genituzkeen urrengo pausuei dagokionez, hauek lirateke. Urkutsatuen bioremediaziorako exeskeleto gordina eta intsektu helduaren erabilpen zuzena aztertzea. Kitosanoaren lorpenerako burututako prozedura kimiko agresiboak ekideteko. Hauek metalastunen atxikipenerako eta lurren emankortasunerako nutriente iturri gisa erabiliko lirateken. Kitosanoan oinarritako film iragazkorren garapenerako prozedura kastertzea. Zehazki farmakoi dagokionez saiakera bakar bat egiteko aukera baino dugu izan nonkitosano komertzialak parasetamola atxikitzeko gaitasuna izan dezakela ondorioztatu daitekeen. Nola ez, saiakera bakarra baino ez da, baina bidonetatik jarraitzeko grina piztu Bukatzeko, proiektuan zehar burututako transferentzia ekintzak aipatuko ditut. Enpresa kolaboratzailei kurtsoan zehar zenbait unetan ordura arte bereganatutako jakintza eta maitzak elarasi zaizkie. Ikasleen parte hartzea proiektuan, kitina eta kitosanoaren DSS eta IR bidezko neurketak eginez, eta metalastunekin kutsatutako uren prestakuntza eta neurketa eginez absortzio atomikoko espektroskopiaren bidez. Teknikak antolatutako transferentzia ekintzetan parte hartzea. Proiektua nazioartean ezagutzera ematea eta bere irizmena sustatzea. Proiektuan zehar, egindakoaren eta ikasitakoaren berri ematea etel eta ikaslanen parte diren ikastetxeei sortutako triptiko baten bidez. Eta proiektuari buruzko blog irekiaren garapena, biztan duzu esteka. Nire partetik besterik ez, hemen dituzue gure elbide elektronikoak edo zer dela eta gurekin harremanetan jar zaitezten. Mila esker!